Ja, jazta. Gaur bigarren hitzaldia, aurtengo historia hitzaldi zikloen bigarrena litzateke. Bakizue hitzaldi hauek Ilunberri Akademiak, gu biok, antolatzen ditugu. Elgoibarko Izarraren babes teknikoarekin eta Elgoibarko Udalaren diru laguntzaz, mila eskatu ziei. Eta aurten berez Elgoibarren 3 hitzaldi izango dire, baina aurtengo zikloan berez 6 hitzaldi dire. Hasten dena 3 hitzaldi izan ziren Bergaran, eta hemen dago Bergarako antolatzaileetako bat. Iragan hasten gainera bera izan zen hizlari, Lanbroa kultur taldeeko Andoni, eta gainera ez dakit aurreko hastean esan nuen, baina gaur esango dut, nola oso lan ederra egiten ari diren, hitzaldiak antolatzen dituzte ostiraletan eta hitzaldi ondoren afaltzerak erantzeko aukera, aurrez enkargatuz gerot, Bergarako elkarte batzutan. Eta aukera baduzue, probestu, merezi du. Eta gaur, bigarren hitzaldia Euskal Matriarkatua. Euskal Matriarkatuaz nik uste, azkenean, noizbait zerbait egiten dugula denok, ez? Euskal Herria matriarkatu izan zera, eta kultura matriarkalu duela, eta ez bueno, nik uste batzutan ez dakigula oso ongi zer esaten dugun. Matriarkatu esatean, zer ari garen esaten. Behar bada, esiratik terminoak argitzen hasi beharko genuke. Baina, nik esan duke nahiko topikoa dela esatea, Euskal Herria matriarkatu izan zen eta gure etxean amak agintzen zuen. Horretarako daukagu hemen Zira Crespo, Bartzelona sortua, baina Gasteizen bizi da eta hemen egiten duen lana, historialaria. Eta bereziki, karrera guztian landu du batez historia emakumeen perspektibatik, emakumeen ikuspuntutik. Esan beharrik ez dago, esaera zaharra da, historia irabazleek idazten dutela. Eta kasu honetan ez dago esan beharrik nork idatzi duen historia orain artean, nagusiki ez ia beti, gizonek. Eta, bada garaia beste hainbat esparrutan bezala, historia emakumeen ikuspuntutik idazteko, irakurtzeko, idazteko eta ezagutzeko. Eta nik uste dut hortarako hizlari ezin hobeak jarri gula. Eta, beste gabe, Zira, aurrera. Mila esker ez dakit hori zen den, edo irekita dago, ez? Irakurtzen zuten da, rotu ditute mikroak, lehenengo gauza beti izaten dut, baina katalana naiz, orduan, eskatu behar dizuet pazientzia pixka bat nire euskerarekin, ez da nire ama hizkuntza eta hori. Eta hori, pixkat zuk esan duzuna, historialari bezala, momentu bat, hasi baino lehen, kontatuko dizuet pixka bat nola izango den hitzaldiaren funtzionamendua. Ez da, ezer aberezi egongo, baina, behitu. Desagertu da, nire. Daukagu hemen PowerPoint bat, hori, arrunta, eta gero banatuko ditugu orrialde txiki bat, hitzaldiaren zehar aipatuko ditugu testu batzuk aipatuko ditut, eta, pentsatu dut, normalean jartzen direla PowerPointen, baina batzuk dira nahiko luzeak eta agian erosoagoa da zuentzat hemen. Gero, momentu bat zuetan esango dizuet, irakurri hemengo testu. Hori ekin eta gero nahi baduzue ez da izango oso luzea, nire ustez. Orduan, gero komentatuko ditugu guztion artean, abesterio zaizue eta... orain hasiko naiz. Hori, historialari bazara, Euskal Herrian lana egiten baduzu, eta beti aurrera egin behar diezu hainbat galderek, edo galdera batzuek. Hemengo historiografia planteatzen dituzten galderak. Hauen artean, klasiko bat da eta errepikatzen den galdera bat, beti da,
existitu alzen Euskal Herrian matriarkatua, zuentzat, berak kontatu du, baina nik uste dut zuentzat ere ezaguna da, ez galdera hau. Eta konfesatu behar dizuet, gaia pixka baztertu egin dudala, denbora asko, zela eta, zaila, gai zail bat. Hitzaldi hau proposatu zidan arte. Eta hemen nago, aurrera egingo diote gaiari. Eta, pentsatu nuen, zira venga, azkenean, erantzun beharko duzu, eta hitzaldi guztia eman eta gero, erantzun bat emango diot, galderari. Eta beti, esaten dut hori ere, hitzaldi guztietan gauza bera, nik emakume katalan bezala erantzungo dut, hau da nire perspektiba, emakumeen perspektiba, katalana, hori ematen dit, pixka bat horrek perspektiba puntu bat, hori ere, eta gero hori historialari bezala, eta hau nik uste dut nabarituko dela hitzaldian zehar, ze niretzat historiak ematen dizkigu tresnak oso baliagarriak direla galdera hauek erantzuteko. Hasi nintzen hortan pentsatzen eta hasteko hasieratik. Estrabon, kendu beharko zen tildea, baina, Estrabon nik uste dut dela hemen daukazuen lehenengo aipamena. Eta nik uste dut aldugula esan teoria honen abia puntu bat dela. Berak idazle greziar bat, baina erromatar garaian idatzi zuen, hau da, duela pilo bat. Erromatar garaian idatzitako testuak dira, eta geografo bat zen. Eta batez ere itzen zuen erromatarrek konkistatu zituzten lurraldeari buruz. Eta deskribapenak egiten zituen. Eta han agertzen dira aipamen batzuk bereziak, kuriosoak, ez? Adibidez, hemen daukazue, nahi baduzu erakurtz. Badaude, kantabriarren artean, haien zibilizazio gabezia adierazten duten zenbait ohitura. Hau da, zibilizazio gabezia gelditu honekin. Adibidez, kantabriarren artean, ezkontzaria, hau da, dotea, gizonek eramaten diete emakumei. Eta alabe, jarausten dituzte aitaren ondasunak. Hau guztia, ginekokrazia moduko bat da. Ginekokrazia da grekoz matriarkatuaren ditza. Hau, ginekokrazia da matriarkatua. Aipamen honetan, aurkitzen ditugu gauza batzuk. Lehenengoa, begibistakoa da, hemen ez dira aipatzen, ez baskoiak, kantabroi buruz ari da. Eta hala ere, kontsideratu da, segurazko hitz egiten ari dela Iberia penintsularen iparraldean, ez? Oroa, ez agian kantabro buruz. Zegero, hitz egiten du dote eta herentziari buruz. Eta bi hitz hauek gakoak izango dira, eta gero ikusiko dugu. Baina, da zerbait errepikatzen dela. Eta oso kuriosoa da, hori, aipamen hau oso zaharra da, ez? Eta hala ere, hau agertzen. Gero hitz egingo dugu, orain, ginekokrazia, eta gaizki dago idatzita, barkatu. Ginekokrazia hitzari buruz hitz egingo dut. Hau da, matriarkatua, hitz hori hasi ziren erabiltzen grezianak. Begiratu dut
gutxi gora bera, beste aipamen batzuk, nola erabili izan dute, labur bilduz esango nuke itzulpen zuzena da emakumeen nagusitasuna, eta batzuetan horrela itzultzen da, adibidez. Daukagu beste aipamen bat, Aristotelesena. Hau ere beste greziar bat, filosofoa, nahiko ezaguna izena. Eta esaten du, bigarrena daukagu. Hitz egiten ari da tiraniari buruz. Nola sartzen den tirania. Eta esaten du, era berean, demokrazia gainbehera doan enean, hartzen duen azken itxurak tiraniaren antz handia izan ohi du. Hain zuzenera, emakumeak nagusitzen dira etxeetan gizonen aurka gaizkiezaka aritzen dira eta esklabuen artean disiplinarik eza zabaltzen da. Hau da, labur bilduz. Aristotelesek dio ikusteko nola degeneratzen ari den gobernua bi seinale daude. Lehenengoa, diseinu biltzarriak, ez? Lehenengoa, alde batetik, emakumeen nagusitasuna etxeetan, eta bigarrena, esklabuen artean disiplinarik eza. Eta, testu hauek erabili nahi ditut esateko laburbilduz edo ideia bat planteatzeko, ez? Eta ideia da, grekoentzako emakumeen gobernua zibilizazioaren kontrakoa zela, ez? Eta honen inguruan mito bat sortu zuten matriarkatuaren mitoa, ez? Mitologia oso bat sortu zuten. Advertentzia moduko bat zen, ez? Beitu zer gerta daiteken guk ez badugu gauzak ondo egiten, ez? Matriarkatu bat alda jarri, ez? Eta mitologia honen inguruan, adibidez beste mito bat sortu zuten, grekoek sortu zutena, da Amazonena. Hau zen, Amazonak zeukaten matriarkatu garbi bat, ez? Gizonezkoek ez omen zuten herrialde honetan bizitzeko eskubiderik, eta, oso grekoentzat hau zen gizonarentzat amets gaizto bat, ez? Amazonaren mitoa. Eta, labur bilduz, nik nahi dut zuek gelditzea momentuz ideia honekin. Patriarkaturen beste aldean, gizonen gobernuaren beste aldean, amets gaizto bat dago, edo zegoen, emakumeen gobernua. Eta horrela sortu zen matriarkatuaren mitologia. Bueno, hori gutxi gora bera zer gertatu zen antzinaroan, ez? Matriarkatua edo ginekokraziaren hitza sortu zenean. Baina, hori gero iritsi zaigu nola bait, ez? Orduan orain joango gara, matriarkatuaren hitzaren inguruan nola pentsatu izan da, edo zein izan da bere funtzioa edo lekua Europar pentsamenduan. Ez kezkatu, ez da ez jarriko oso, izango da oso laburra, baina nahi dut zuekin komentatu nola ideia hauek Grezian jarritako edo pentsatutako ideia hauek nola iritsi zitzaigun, ez? Eta lehenengo izena Johann Jakob Baschofenen izena izango da.
Berak, 19. mendearen bukaeran ikertu zuen, ez? Berak pentsatu zuen, mitologia hortan badago zerbait egia dela, eta saiatu zuen, historia egiten edo ikertzen honen inguruan. Eta bai, sortu zuen teoria bat, proposatu zuen teoria bat, bere ikerketen ondoren, esaten zela, patriarkatu ezarri baino lehen, oso labur bilduta, matriarkatu bat egon zela. Eta hori probatu zuen. Gero kritika asko jaso ditu, baino egia da, bere garrantzia izan duela Europar pentsamenduan. Eta bai eztatzeko, bai ez eztatzeko, beti Johann Jakob Bischoffen hori han egon dela, ez? Eta izen garrantzitsu bada dela. Gero, beste izen garrantzitsu bat, ez? Marie, badaukat baita ere, liburu batzuk, baduzue gero begiratzeko, edo, hemen daudena. Maria Zinbutas, beste izen garrantzitsu bat. Bera arkeologoa zen, eta saiatu zuen, Europan agertu zituzten hainbat, nola da, material erreligiosoak kultura indoeuropara iritsi aurretik, badakit dela pixka bat, ez baduzu ezagutzen, agian, kontua da, egin zuen berrinterpretazio bat, esateko eta iritsi zen ondorio batera, eta da, kultura indoeuropara, hau da, kultura indoeuropara kontsideratzen dela, da patriarkatuaren iritsi den momentua dela, ez? Hori, kultura indoeuropara iritsi aurretik, kultura matriarkal bat egon zela Europan. Berak ere hori esaten du, ez? Eta figura, eta batez ere erreligioaren inguruan egiten du bere teoria, eta batez ere dagoela Jainkosa Handia izeneko emakume figura nagusi bat, ez? Eta honen inguruan erreligio bat egiten dela. Gero daude Ginsburg, Carlo Ginsburg ere, italiarrak, berak ikertu zuen Sorgine ehizaren epaiketetan, eta han lekukotza batzuk aurkitu zituen, puntu mankomun batzuk zeuzkatela, baita ere agian zegoela, atzean, erreligio, emakumeen inguruko erreligio bat, berezia. Jung baita ere jarri dut, naiz eta ez izan historialari, berak ere onartzen duela, bera mediko psikoanalista izan zen, eta pentsatzen zuen, bazegoela indoeuroparrak iritsi baino lehen, sinesmen bat, eta bai emakume zentral batekin, eta hori gain kontzientzia edo sustrato bat dagoela Europan, eta horrek eragin izan duela maila individualean, ez naiz komplikatuko. Honekin esan nahi dudana, eta berriro esaten dut gauza bera, nahi dudala zuek gelditzea ideia batekin. Labur bilduz, esan nahi dudana da, jende serioa,
intelektual handiak diskutitu eta pentsatu dutela matriarkatuaren hitzaren inguruan. Eta ez da burutazio bat. Badaudela hainbat datuo edo informazio esaten dela edo agian kultura indoeuroparra, hau da, patriarkatua iritsi baino lehen agian Europan beste modu batean antolatzen dela generoarena, ez? Orduan, hau da, momentuz hitz egin dugu. Grezian nola hitz egin zuten horri buruz, zer gertatu zen, orain Europan, ja garai-garaikietan, eta orain ja bai, matriarkatua euskal pentsamendua. Orduan, lehenengo 3 izen aipatuko ditut bakarrik. Badaude gehiago, jende asko hitz egin du, pentsatu du horri buruz. Baina, momentuz nik uste dut hauekin ideia nagusiak izango ditugula eta nahi baduzu gero pixka bat gehiago hitz egin du. Lehenengo izena Jose Miguel Barandiaran. Berak hartu zuen hemengo mitologia eta pizka bat nik uste dut Europa, komentatu dugun Europa pentsamenduan zebilenekin edo pizka bat lotu zuen eta berak Euskal Herriko mundu mitologikoa teoria haiekin lotu zuela eta aurkitu zuen hemen bat zegoela agian baitare horrela interpretatzeko posibilidadez. Eta berak esaten zuen, zegoela baitare gure mitologian emakume indartsu eta zentral bat. Hau da, badakizue Mari. Eta Jinbutasek komentatzen zuen jainkosa handiaren paralelo bat. Uniberso mitologiko bat interpretatu zuen eta lekuko hori hartu zuen Andres Ortiz Osesek. Bigarren, hemen agertzen den, bigarren izena. Eta berak egin zuen, nik uste dut eragin handia edo kritika asko jaso zituen liburu bat. Eta da, el matriarkalismo vasco. Berak aragoiarra da, uste dut. Eta hartu zuen Jose Miguel Barandaranen teoria eta pizka bat Jungenen, lehen aipatu dudan Jungen psikoanalista honen teoriarekin egin zuen bere teoria. Eta jarraitzaile izan ditu eta nik uste dut hemendik etortzen dela matriarkalismoaren auzia batez ere, ez? Jarri zuten lehenengo lerroan auzi hori, ez? Gero, ez dut aipatu lehen, baina mundu matriarkal hori Europan ikertu den mundu erreligioso emakume baten zentratuta, korrente feminista batzuk, Europako korrente feminista batzuk, naiz eta kritikatu
hartu zuten eta badaude olako korrente batzuk aldarrikatzen dutela historia aurreko jainkosa edo emakumearengan espiritualtasun berezi bat, eta hori Euskal Herrian ez da gertatu. Ez daude olako korriente feministak, eta batez ere feminismotik teoria hauek kritikatu egin dira. Eta kontra egin dute, ez? Zergatik, nire ustez, eta hori nahi baduzu gero komentatu dugu edo eztabaidatu, nire ustez kontra egin dutela, arrazoi askoagatik, baina arrisku ikusten zutelako arrisku bat. Eta arriskua da, Euskal Herriko gizarte garaikidea gaur egungo Euskal Herria idealizatzea, esatea. Bueno, baldin bazegoen matriarkatua edo agian gaur egun ere gure egoera emakume bezala Euskal Herrian hobea dela. Eta arrisku hau ikusten zuten. Eta egia da, ez? Ez dakit nola ikusten duzu ez, baina egia da, ez dela, batzuetan ez dela galdetzen existitu alzen, baizik eta dago gaur egun Euskal Herrian matriarkatu bi. Eta hori ikusten dut erantzuna badakigula guztiok, ez? Orduan, zer gertatu zen? Feminismotik batez ere figura nagusia izan zen Teresa del Valle. Berak idatzi zuen oso liburu ere garrantzitsua, Mujer Vasca Imagen y Realidad, hau. Teoria haue kontra egiteko, ez? Erantzun bat izan zen, eta orain esango dut nik zer pentsatzen dut. Nik arazo bat ikusten du bi jarreretan. Mitoen analizian eta hori ez dut esan, barkatu baino. Liburu hau da liburu antropologiko. Elkarrizketa sosatutako liburu bat, eta gaur garai hartako gizarteari buruz hitz egiten. Oso ondo dago, oso interesgarria. Baina, bi analizietan nik arazo bat ikusten dut, eta da ez dagoela ikerketa historikorik. Ez bata, ez bestea. Lehenengoa. Mitologiaren, hori, hasieran esan dute, ni historialari bezala hitz egingo dut, eta mitologiaren inguruko analizietan arazoak daude. Nire ustez, oso zailak dira historikoki interpretatzeko. Hau da, zuk hitz egiten baduzu mitoi buruz, edo unibertso simboliko bat identifikatzen baduzu, oso interesgarria da, ikusten duzu, ze gauzak pentsatzen zuten, oso interesgarria da, baina hori nola islatzen da bizitza errealean, eguneroko bizitzan. Hau da, zuk alduzu pentsatu badagoela emakume haundi bat, mari bat, jainkos haundi bat, baina hori nola gero zer gertatzen zen egunerean, hori ezin duzu hain modu errezean islatu, ez? Bakarrik mitoekin. Hori jakiteko material historikoa erabili behar dituzu, ez? Eta gero dago Teresa del Valleren liburua. Edo beste batzuk, hau adibide bezala, eredu bezala aipatzen dut. Eta hau,
antropologia liburu bada, esan dizuet. Eta, klaro, bien arteako ezin duzu erantzun. Hau da, elkarrizketa, beraien arteko elkarrizketa, zentzugabea bihurtzen da. Hau da, zuk esaten baduzu, Euskal Herrian, mitoen analizia, Euskal Herrian garai oso antzin batean, ez dakigu oso ondo zein momentuan, mundu simboliko eta mitologiko matriarkala zegoen, ez? Jainko handi batekin eta emakume baten inguruan erreligio bat, edo mitologia bat. Eta bestearen erantzuna da, ez, gaur egun Euskal emakumeak ez dira matriarkatu batean bizi. Baina zuk elkarrizketa hau ez dauka zentzurik. Bi plano ezberdinetan ari zarela hizketan. Bata hitz egiten du mitologiari buruz eta beste batean gaur egungo gizarteari buruz. Disiplina ezberdinak ari dira ikertzen desberdinetan. Orduan, nire erantzuna, historia egin behar dugu. Ez, begiratu, benetan, zer gertatu zen. Ze gaur egun badakigu, ez dagoela hori erantzutea oso erresa da. Gu badakigu gaur egun ez garela bizi matriarkatu batean. Baina, orduan, nola erantzun galdera hori, ez? Hasteko, nik uste dut, galdera gaizki dagoela planteatuta. Eta nire ustez hori hitza bera desegokia dela eta desegokia da eta baztertu beharko genuke. Hau da, ez da hasten bagara beste leku batetik. Zergatik dela, eta orain hori buruz hitz egingo dut, zergatik iruditzen zait ez dela egokia. Ikusi dugun bezala, dagoelako, delako, ez dut esan nahi asmakizun bat, baina mundu interpretatzeko modu, Greziatik etorri ziren interpretatzeko modu bat, eta hau da, modu dikotomikoa da. Zuk esaten baduzu, hau, nola da, patriarkatu ez badago, ezin Greziatik etortzen den pentsatzeko modu hori, modu dikotomiko hori, esaten du, ezin dutela pentsatu, bakarrik pentsatu aldute matriarkatua dagoela. Hau da, ez nago oso ondo esplikatzen, baina, hau da, ezin dutela, Greziatik ezin zuten erodikatu, gizonak agintzen ez bazuten, orduan bakarrik zuten irudikatu emakumeak aginduko zutela, ez? Hau da, Estrabonarekin, Estrabonen zita oso baliagarria dela, uste dut hori ulertzeko. Estrabon iritsi zen, ez zen iritsi zen, ez zen itorri, baina aurkitu zuen realitate bat hemen ulertzen ez zuena. Eta ikusten zen bere gizarte patriarkalaren ezberdina zena. Eta okurritu zeion definitziko modu bakarra hau zen. Orduan, gizonak ez zuten agintzen, orduan, emakumeak agindu behar zuten. Ezin zuten hori dekatu, agian beste historia bat zela hemen zegoela, ez? Ezin zuten konplexidadea ulertu, nire ustez.
Orduan, eta pentsatzeko modua nabardurarik gabeko pentsamendua zen. Eta nire ustez, hori, matriarkatua zen, edo agertu zen hitza, patriarkatua ez egon momentuan, zerbait jartzeko. Baina agian, barkatu, ez dago bakarrik moneda bat, eta bi aldeko moneda bat, agian badaude 1000 aukera. Orduan, agian, planteatu behar dugu galdera irekiagoa izan behar da. Adibidez, eta hau da nire proposamena. Galde dezakegu Euskal Herrian agian genero rolaren banaketa bestelakoa izan dela. Hau da, zer gertatu den? Nola matriarkatua hitza desegokia da, ze planteatzen duen, desegokia da, ze da, ez dakit, asmakiatzen bat, ez? Patriarkatua ez dagoen momentuan zerbait esateko, edo garai Greziatik etortzen den planteamentu bat, nola faltsua da, baina faltsua bada, matriarkatu hitza bera faltsua dena, horrek ez du esan nahi, eta hau da, nik uste dut gakoena, hauzia faltsua denik. Hau da, nik planteatzen dudana. Bale, matriarkatua ez zeneko, ados. Baina, bazaigoen zerbait ezberdina, hemen, genero rolaren banaketari dagokionez. Eta nik uste dut hau dela galdera egokiena. Ze bestela, gertatuko da gertatzen ari dena. Eta da, historiatik ez da ikertzen ari gaia. Daukagu antropologia liburuak, mitologiaren inguruko azterketak, baino ez dago libururik, edo liburu bat, historiatik horri buruz hitz egiten du. Ze historia, pixka bat tabu bihurtu da hitza. Zegia da hitza ez dela, baino. Eta orain, nik planteatzen dudana da, hori galdera hori, ze nik ikusten ditut zantzu batzu. Badaudela datu batzuk, oso bitxiak, eta nik uste dut datu hauek esaten dutela zerbait ezberdin egon. Eta hau bai, orain bai, hasiko gara berriro hauekin. Ja hemen ez da ezer agertuko, ez, hasiko. Zeintzuk dira zantzu hauek, ez? Estrabon ja asko ipatu dugu. Bigarrena, Humboldt. Beste aditu edo intelektuala handia, 18. mendean, Euskal Herritik pasa zen eta egin zuen azterketa bat, edo bidai honen testu bat. Eta hemen daukazue 3. aipamenean, Humboldt, los vascos o apuntaciones sobre un viaje por el país de los vascos en primavera del año 1801. Oso esaldi laburra da, baino esaten dugu.
Inoen ez dut ikusi hemen bezala emakumeek egindako hainbeste lan nekagarri. Bueno. Eta batez ere interesatzen zait lehenengo partea. Inoen ez dut ikusi hemen bezala emakume eta egindako hainbeste lan, baina, bueno, oso esaldi laburra da, eta hori bazen bakarrik esaldi bakarra, baina ikusi zuen zerbait ezberdina. Baina egia da, hau da aipamen, bidai bateko aipamen bat. Ez da, hori ere, ez da historia ikerlan bat. Baina hurrengoa bai, laugarrena. Hori aurkitu nuen duela gutxi, artikularen izena da Prostitución y control social en el País Vasco, siglos XIII y XVII. Eta ez dut nahi hitz egin prostituzioi buruz, baina han agertzen dira hainbat kontu kuriosoa edo niretzat esanguratsua. Hasiko gara irakurtzena. Lehenengo esaldia. Bueno, ez, barkatu. Lehenengo kontatuko dizuet pixka bat zerri buruzkoa den artikuloa, klaro. Han azaltzen da ideia bat. Antza danez, erdiaroan momentu batetik aurrera hasi zen prostituzioa erregulatzen. Eta burdel publiko, prostituzio etxe publikoak ireki ziren Europa osoan. Ados? Eta orduan, Europa osoan ez. Bazegoen leku bat, eta hau zen Euskal Herrian, antza, Euskal Herrian, autonomia erkidegoan eta Nafarroaren iparraldean. Ez dakit iparraldean, hau da, Frantzialdean, ez dakit dauden ikerketak edo ez, baina printzipioz, han, seguro, ez ziren egon prostituzio etxea. Ados? Hau da, lehenengo aipamena da, hori guztiz egiten du, Kantrauri izuralde osoan eta Nafarro iparraldean, orain arte ezin izan da udal agintariek araututako prostituzio etxerik dokumentatu. Ez daude. Hori kuriosoa da. Zergatik, zer gertatzen ari zen hemen. Egileek kontatzen dute, lau puntu bi, barkatu. Irakurriko dugu. Pixkat luzea da, irakurriko dugu. Lehenengo gau, hirietan onartutako prostituzio etxeak ezartzeak esku hartze mota hori eskatzen zuen. Eta orain dago zerrenda luze bat, esaten dutena, zer eskatzen zuen erregulazio mota hori, ez? Ez dute irakurriko du guztia, erreserbatutako espazio bat mugatzea, prostituentzako zeinu gezigarriak, eta bar. Eta, hemen daude aipamen osoa, baina jarraituko dut, ez zen horrelakorik ikusten duzu, ez? Ez zen horrelakorik gertatu, ez erdiaroan, ez aro modernoan, hori da, duela gutxi ez, baina, aro modernoan, barrena Euskal Herriko landa populazioetan eta hirugunetan. Itxura guztien arabera, sexu jokabidearen gobernuan prostituzioa barne dela garrantzia handiago izan zuten kontrol informaleko praktike, idatzi gabeko konbentzioek, eguneroko harremanetan oinarritutakoek, ikasitakoek eta belaunaldi batetik bestera ahoz transmititutakoek. Jarraituko dugu. Zergatik, ez? Hori, beste modu batean antolatzen zuten kontu hori, ez? Hori esaten du aipamena.
zegoenik, ezkongai erreligioson eta ezkontzaren arteko bereizketak. Ezkontza kristauaren doktrinaren indar faltaren adierazgarri dira. Halaber, Euskal Autonomia Erkidegoko inkisizio jarduetetan erregistratutako bigamia eta inzestu kasuak beste eremu batzuekin alderatuta izugarri altuak. Era berean, badirudi nahiko onarpen eta ezarpen handia izan dutela oaie desta, hau da, amantzebamientoa, hau da, bikoteak, ezkondu gabeak, elkarrekin bizitzen dutena, eta eliz gizonen maitale kontuak ere. Labur bildu, edo beste modu bat esateko. Azken, kristautasun doktrina ofiziala ez zen sartu Euskal Herrian edo ez zegoen oso barneratuta, eta harremanak moduak flexibleagoak, edo harremanak flexibleagoak ziren. Ados, garai hartan. Hurrengoa. Litekena da, zenbait maitasun moduaren aurrean jarrera permisiboa egotea. Ezkongaien arteko elkarbizitza moduan aurrean, ala nola Flandrinek Ipar Euskal Herrientzat deskribatutako saiakera ezkontza. Ezkontzak egin aurretik bikotearen ugalkortasuna frogatzeko modu gisa onartuta. Kuriosoa da, saiakera ezkontza. Hala badirudi ohikoak izan zirela, etorkizuneko hitzengatik ezkontzeko konpromisoa hartzen zuten bikoten arteko kohabitazioak. Azalpena, Elizaren ezkontza diskursoak artean, gizartean harrera handirik ez izatearekin lotuta egon liteke. Ezkontzaren kontu hau Trentoko konzilio ondoren, baino ez da ezarriko modu eginkorrean. Hau da, bere moduan egiten zuten. Ez zuten doktrina ofiziala jarraitzen. Eta esatea Elizaren ezkontzari buruzko diskursoak barneratuta ez da zeudeni, da de facto esatea genero antolamendua ezberdina zela, edo behintzat horrela ulertzen dut nik. Gero aldugu eztabaidatu horri buruz, baina niretzat gauza hauek oso esanguratsuak dira. Are gehiago, geroago esaten du artikulu honetan. Ezkontza kanoniko, publiko eta banaezinaren ezarpena eskaza eta ezkontzaz kanpoko sexualidade moduen onarpena sozialak euskal familia egituraren berezko zenbait ezaugarriri eragiten diela dirudi. Hau da, esaten ari dena, nire ustez, Euskal Herrian, behintzat parte handi batean, bazegoela harremanak antolatzeko eta familia antolatzekoa ere, beste modu batzuek. Flexiblagoak. Horregatik, agian, prostituzioaren aurrean jarrera ezberdina izan zituen. Baina hori ez zaitain beste interesatzen prostituzioaren gaia, baizik eta harreman hauetan emakumeen rola ezberdina izan behar zen, nire ustez. Edo behintzat handik alda egin tiraka agian. Eta ja beste artikulu bat aurkitu nuen duela gutxi, horri buruz hitz egiten duena. 2024koa da, hau da atzokoa, eta izenburua da La condición jurídica de la mujer en el derecho histórico privado de Baskonia, estudio de las fuentes y propuesta de líneas de investigación. A2. Hemen
oso datu interesgarria biltzen ditu, emakumeen baldintzak testu juridikoen arabera. Eta kuriosoa da, ze lehen agertu den dotea eta herentzia Estrabonen garaian berriro agertzen zaitu. Lehenengo aipamenak esaten du Euskal Herriko zuzenbide zaibila emakumearen gaitasuna juridikoa aitortzeari dagokionez penintsulako eta Europako beste araudi batzuekin alderatuz aurreratua da bere garairako. Hori gutxi gora bera guztiok badakigula, ez? Herentziarekin pixka bat ezberdina dela, baina zein puntutaraino, ez? Eta, adibidez, bigarren aipamena. Aztertutako, hemen daude, porzentai batzuk. Aztertutako notario aktek erakusten dutenez, oinordetza antolatzen zen ezkontza kontratu guztietatik 111 gizonezkoei zegokioen. Eta 159 emakumezkoei. Hau da, ia berdina. Ez daude, herentziarei dagokionez, Lapurdin, Lapurdiari buruz ari da, ia ez dago ezberdintasunik. Beraz, herentziako fenomenoaren aurrean sexuen arteko berdintasuna agerian zegoen Lapurdiko zuzenbidean. Hau noizkoa da, artikuluan agertzen den, baina uste dut hau dela aro modernoan. Uste dut aro modernoan ari zela, ikerketa zela, Frantziako irautza, baina lehenago. Eta Euskal Herrian, hala ere, hemen PDF-en dago, internetan daude bi artikuluak, nahi baduzue gehiago begiratu edo. Euskal Herrian, edo behintzat Lapurdin, juridikoki emakumea eta gizona berdinak ziren. Eta hau, askoa da hori esatea. Banaketa eta horrek ez du esan nahi ezberdintasunik ez zeudenik. Baina hemen esaten du. Banaketa ezen sexuen artekoa, baizik eta familia ondarearen oinordekoaren eta jaraunezperetik kanpo uzten ziren familiako gainerako seme-alaben artekoa. Hau da, herederoaren artean eta besteen artean. Hau zen ezberdintasun nagusia. Lapurdin, garai hartan, baina, oso esanguratsua da. Eta artikulu hartan ere hitz egiten du matrimonioari buruz, ezkontzari buruz. Eta esaten du. Euskal Gazte, eta ja hau azken aipamena da, Euskal Gazte Trentoko Kontzilioaren dekretuei eta errege ordenantzei jaramonik egin gabe aipatzearen aurrean ezkontzeko promesak trukatzen zituzten eta formaltasun gehiagorik gabe jainkoaren aurrean elkartutzat hartzen zuten bere burua. Geroago, gurasoen baimenarekin ezkontza solemnizatu egiten zuten. Gurasoen baimenarekin eta jazta. Hortaz, Maite Lafourcadaren arabera, Euskal Herrian oso, eta hemen barkatu baino akats bat dago, eta jarri behar zen oso handia zen ume ez legitimoren kopurua, eta ez jaiotza tasa. Baita ezkontza aurreko jaiotza kopurua ere. Eta hemen portzentaiak.
Eta hemen ere data dago. 19. mendean, mendean, euneko 25 tekoa omen zen, hau da, ume legitimoaren tasa, eta Frantzian berrez konparatzeko euneko 2 zen. Badakit hemen ez dela hitz egiten emakumeari buruz, baino nik uste dut, badaudela pista batzuk esaten dela, gizarte antolamendua ezberdina zela, edo zerbait ezberdina bazegoela. Orduan, eta bukatzeko, existitu alzen matriarkatua Euskal Herrian ez, matriarkatu hitza desegokia delako. Alda Euskal Herrian genero rolak eta eskubideak ingurukiko desberdinak zirela adierazten duen zantzurik, nire ustez, bai. Eta horri buruz, pentsatu, ikertu eta zerbait egin behar dugu, honekin. Eta honekin bukatuko, eskerrik asko.